Bueno, ba, nire ametza, nire helburua behintzat, ba, ikerlari izatea da, hau da, ikerkuntzan lan aitia. Eta gaur egun, ba, Mondragon Unibertsitateko doktoran da naiz, hau da, nire tesia burutzen nahi naiz, eta orduan, ba, ikerketa lanetan nahi naiz da. Ba, batxilergoa bukatzeako oso argi nekala ingenieritza industriala nahi nula itea. Orduan, ba, gurasoei komentau nienean, ba, nire asmoa ingenieritza bat itea zela, behaiek referente bezala zekaten Mondragon Unibertsitatea. Beste alde batetik, ba, bertan ikasitako hainbat jendekin hizketan egon nintzen, ba, enteratzeko, zein izan zen behaien esperientzia. Guzti horrekin, ba, ateirekitako egune atortzea erabaki nun, guztiz komentzio nintzen, eta, ba, bueno, hone atortzea erabaki nun, eta hemen jarraitzet. Ba, ni karreran zehar oso guztua egon nintzen, nire espektatibak betezian, baina ba, ikusi nula ze aukera emango zixkan unibertsitateak ba, ikasketak amaierako proiektua egitean. Ikasketa amaierako proiektuak bai unibertsitatean edo eta enpresan itean proiektuak dira. Eta nire kasuan, ba, nire proiektua unibertsitatean itea tokatu zitzaiten. Oin bai, proiektu hori ba, unibertsitateak beste bi enpresakin aman komuniantzekan proiektu haundigo baten parte zen. Eta orduan, ba, honek kriston aukera bikaina eman zian, ez da? Ba, alde batetik, unibertsitateko ikerketa lerro baten lan aiteko aukera izan nun. Eta aldi berian, ba, enpresakin lehenengo kontaktu horiek eukitzeko aukera eukin nun. Dakitena da, ba, karrera hasteako oso garbinekala zelan mota nahi nun itia. Ba, betidanik eukidet kuriosidadia, ba, gauzak nola funtzionatzen aztertzeko, hobetzen saiatzeko. Eta bueno, ba, pixkat kuriosidade horiek dazkan pertsona batentzat, ba, nik uste ikerkuntza dela mundu egokilena. Bueno, ba, gaur egun unibertsitateko gainazaleen ikerketa lerroko ikerlaria naiz. Ba, bertan dagoen biomaterialen sublinean itez lana. Ta bueno, ba, horresan hainbat proiektu daudela linea horren barruan, baina nire tesia konkretuki ba, implante dentalen karakterizazio topografikoan zentratzea bai. Ba, nik uste unibertsitate honek dakan puntu fuertetako bat dela irakasle eta ikaslean artean dagoen gertutasuna. Bestalde, beste puntu fuertetako bat da ba, unibertsitateak enpresakin dakan kontaktua. Zertan benefiziatzea ikasle bat honekin, ba, bueno, ba, alde batetik kontutan euki berda Mondragon Unibertsitateko irakasleak, irakasle izateaz gain ikerlariak diala. Hau da, hainbat proiektutan parte hartze dutela, enpresakin. Eta nik ustez, ba, perfil hori asko transmititzeala klasea emateko eran, eta ikuspuntu zabalagoa emateiela ikaslea, ez da. Eta bestalde, ba, bueno, ba, lehen esan bezala, ba, ikasketa amaierako proiektua enpresa baten iteko aukera, ez da. Aukera hori oso aukera positiboa da, ze, bueno, ba, enpresakin lehenengo kontaktuak eukitzeko bidea irekitze izu, enpresak nola funtzionatzen ikasteko eta, bueno, azken finean, ba, zure burua ezagutaraztea emateko, ez da.